Grabatzen ari garen unean gaueko 12:34 minutu igaro diren honetan, Alberdik eta Aldabek Azkoitian jokatu duten buruz-buruko B serie txapelketako final zortzirenetako lehen norgehiagokaren analisi egingo dugu. Favorito zen Unai Alberdi, baina Joseba Aldabe igantziarrak 22-14 irabazi dio eta honen bestez ligaxkan izango da. Gogoratuko dugu, batetik, Alberdik ez zuela titular moduan jokatu binakako B serie txapelketa ordezko lanak egin zituen hainbat norgehiagoketan eta Joseba Aldabek beste horren beste ez zuten lau atzelarien artean sartu B serie txapelketan, baina hor ere ordezko lanak egiten aritu da. Partida ez da bat ere ongi hasi Unai Alberdirentzat, oso ongi berriz Joseba Aldaberentzat. Joan den urtean erakutsi zuen Aldabek buruz-buru jokatzeko doai handiak dituela, batez ere sakea bizi ateratzen baitu eta gero piloteoan aurreko joko horretan eta oso egoki moldatzen den pilotaria da, ez da kolpe biziko pilotaria, baina bai pilota ongi atzeratu eta ezker horman inteligentzia handiarekin sartzen duena eta gaurkoan partida hasieran horixe erakutsi du. Hala ere, Unai Alberdi favorito zen eta favoritotasun hori erakutsi beharrean zen zenbait unetan. Lehen etenaldira ongi, 12 eta 10 iritsi da aurretik, hor gainera bazirudien Alberdik partida hautsi zezakeela, izan ere Joseba Aldabe fisikoki larri xamar ikusi dugu eta behar bada honek urrengo partidetan kondenatu lezake igantziarra, gaurkoan onik atera da azkenerako, baina honek behar bada urrengo partidetan kondenatu lezake, oso erraz bete dela iruditu zait, baina gero egia da tantoz tanto arnasari buelta eman ahal izan diola eta azkenerako gainera partida fisikoki ongi amaitu esango nuke. Gerora baina 18 eta 14 ipini da aurretik Aldabe, hor da Alberdi partidatik erabat irten da ikusi dugu ezin presaka jokatzen, defentsan ere kamuts azken bolada honetan bezala edo, eta horrela zaila da buruz-buru partidak irabaztea, gainera tantoak amaitzerako garaian ere ez dugu bat ere fin ikusi. Egia da hor aurretik izan den une horietan sakean asmatu duela, eta hor takadatxo bat egin ahal izan du, baina gerora erabat jaun eta jabe izan da Aldabe, eta azkenerako 22 eta 14 kolpe gogorra izango da zalantzari gabe hau Unai Alberdirentzat, baina orain aurrera begira jarri beharrean da, udan partida asko izango ditu, eta Joseba Aldabek berriz ligaxkan beste 3 partida ederri izango ditu bere buruz-buruko maila hau erakusten jarraitzeko. Aldabek 22, Alberdik 14, Aldabe buruz-buruko B serie txapelketako final laurdenetako ligaxkan izango da.